Madriletik Bartzelonara dator une honetan Duran Lleida, baina hemen Unioren egoitzan exekutibaren bilera egin dute gaur eguerdian eta esan dute subiranotasunaren aldeko agiriak parlamentuko 107 diputaturen babesa izan beharko lukela. Asteburuan Duran Lleidak bere blogean esan du parlamentuak urtarrilaren 23an subiranotasunaren alde onartu nahi duen agiriak gehiengo zabala izan behar duela eta horretarako negoziazioek zerotik hasi behar dutela. Bere alderdiaren exekutiba bat dator iritzi honekin. Tendríamos que ser capaces de sumar los 107 diputados y diputadas que por compromiso electoral compartimos esa voluntad del derecho a decidir y del ejercicio al derecho a decidir del pueblo de Cataluña. Sozialistek esan dute dagoeneko beraiek ez dutela agiri honen aldeko botoa emango eta gaur iragarri dute Kataluniako parlamentuak Espainiako konstituzioaren erreforma eskatzeko proposamena egingo dutela. Iniziatiba eta KUP taldeek posible ikusten dute akordioa, Konvergentzia i Unió eta Eskerrak aldaketa batzuk egiten badituzte dokumentuan.